Ziazerba bolak guakamolearekin. Gure gaurko lehenengo platera. Silvanak idatzi zian, komenigarria izango zala zerbait itea ziazerbakin. Bai. Ziazerbak burnia daukatelako, azido folikoa baita. Bai, oso ondo. Eta ero nik hor... Bai, hori, bai. Eta ero nik, esan nuen, zer egingo dut eta ez da izer, da esan, bola batzuk. Eta gero irakurri nuen artikulu batean, galorratzak daukala azido foliko eta oso... asko daukala. Gauza asko ditu, bai, burnia, mineralak, B-multzoko vitaminak, eta orduan egia zen, osagarri bezala orduan aldien oso ondo da. Eta guk ez dugu osagarri bezala hartuko, ez da? Ez, guk ingo duna da, bolak izango dienez, kroketa batzuk ingo ditu, ogi birrindu erabili beharrean, beste aukera bat da erabili aldu zuena galorratza. Germen de trigo, ez da gizunentzako, jakiteko, batzutan... Bai, bestela zoratu egiten jendean, zer da hori zabari? Bai. Nik holan, produktu berriak erabiltzen ditugunean hemen, saiatzen naiz gero baita esaten, normalean erabiltzen dugun hitza, etxean da erabiltzen dena, eta galorratza, asko galorratz moduan ezautuko duzuena, baina bestela germen de trigo. Oso erresa da aurkitzen, edo zintokitan gaur egun dendetan, supermerkatutan da aurkitu alduzue, eta ez da baino ingo. Orduan ningo duna da, bi aukera gongo zen, ego sinalko genituzke, baina ni bakizue gustatzen zaizkiala ziazerbak eta salteatuta, kipula eta barretxuri pixkatekin hemen salteatuko ditugu, eta gero pixkat ostutzen utziko ditugu, arrautza batekin, arrautzak ingo duna da biltzeko funtzioa, gero pasatuko ditugu galorratzetik eta frigitu. Eta lagungarri moduan guakamolea. Ze, omega 3a beharrezko da, ez? Orduan, aguakateak pilo bat dauka. Olioa abakanto olio botako diogu, hau Sudafrikatik ekarri nuen, Hego Afrikatik, parkatu. Eta hori ez bari daukago, olio normalarekin? Olioarekin baita, baina, daukago. Segunean irakurrien, sukaldari, peruar bateken errezeta guakamoleana, eta ni beti olio bota izan dut, eta jartzen zuen. Oliba beharrean, aguakateana, pixka krematxo eta sapore gehiago ematen. Claro, bai. Aukera daukagunez, botingo jo. Orduan, Silvana, zuri jarriko dizut, aguakatearekin atera eta jardeskakin txikitzen. Bai. Ni bitartean jarriko ditut besteak gosten, da gero tomatea zuritu ingo dugu eta botako dugu baita guakamole. Kipula, lima eta pipermin pixkat. Eta gero martorria. Martorri pila botako dugu. Orduan, lanian hasiko gara eta aurdunaldian kontukin hasiko gara. Bai. Zer, aurdunaldian garrantzitsua izango da, ja behin erabekitzen dugula, aurdun geratu nahi dugula, horre ja hasi beharko ginateke janaria eta zeintzen? Azido folikoa. Ja erabekitzen du, bikoteak initz egin, aurdun geratu nahi dut, eta orduan ja hasi behar da azido folikoa hartzen. Gehiago, ez da? Bai. Gure, esan dezako azido folikoa da, barkatu, inberda zuritu, eta pusketa bota eta zardezkakin txikitu. Eta ere zardezkak txikitu. Bale, orduan, azido folikoak, besten gaitu, erdera esaten dela, espina bifida, arantza bifiduak, arantza bifidoetikan, ez da? Eta orduan, ze gertatzen da, hori da, fetoaren, umearen, odi neurala ez da erabat ondo izten. Orduan, gero izango izateke, vertebrak ez direla ondo izten, da neko, ez da eriotzik ez dut ekartzen, baina nahiko eragina eta ondorio txarra ekartzen ditu pertsonarentzako gero, ez da? Eta orduan ikusita dago, ikerketa ikusi dute, azido folikoak hori saiesten duela, ez erabat, baina babesta ondia ematen duela. Hori ohiko izaten da, orduan nahi dudenean juten da jendean medikoana, eta pastilla moduan ematen dute, ez? Baina, nekila zan, barazki berdetan azido foliko asko dago. Orduan, pastillakin zigurtasun gehiokin galditzen zara, baina zu barazki berdiak asko hartzen baldin baituzu, ez dago arazorik. Barazki berdiak egunero jateko itura izan ezkero, nahikoa izango zen, ez? Nahikoa da. Eta ze gertatzen da, odi neurala izten da lehengo aste eta lehengo hilabetian. Orduan, nola gaina normalian guk erabaki arren, aurdun geldituko gara, ez dakigun nuz gelditzen garen aurdun, hilabete pasatu arte, orduan esaten da, ja behin erabaki jartzen danean, hasiko gai azido folikoa hartzen, ezta? Eta hori da, lehengo neurria, azido folikoarena hartzearena.
Behin aurdun geratuta jarraitu behar da baita azido foliko hartzen? Ba, lehenengo 3 hilabetetan ematen da, Baita ere, garrantzitsuna lehenengo hilabetia da, baina lehenengo 3 hilabetetan hartzen da. Bai. Vale, osondo. Hori esan zuku garrantzitsuna ordunaldia lehenengo fase horretan. Gero, lehenengo 3 hilabetekotan, esan dezakegu 3 fasetan, 3 ataletan desberdintu dezakegula ordunaldia. 3 hilabetekoak, ez? Lehenengoa, bigarrena eta hirugarrena. Lehenengoan zer gertatzen da? Lehenengoan, aurdun egon zatenak, edo familian aurdun okidu zuten horbait, bakizute, ez? Bota gurea direla, jateko gogorik ez. Eta janin behar da. Baina kostatu egiten da, ze asmatu, sabela larri egoten da, janari asko kiguin ematen dizute, bezatzu igual jateko gogoa daukazu, usaiak ere, azketan usai fuerteak atzera botatzen dute, eta gero bota gure asko egoten da baita ere, ez? Batzuk bai botak egiten dute, eta beste batzuk bakarrikak gogoak eta naska horrekin gelditzen dira. Orduan hori askotan izaten da, pixkatxo bat korputza garbitu behar duela, gibelak eskatzen du garbik eta pixkat. Zeratik, azken finean hor, bizi berri jarri behar da martxan, eta kondizio baldintza honetan hasi behar da, Beira. Bai. Nire bikoteak zuen izan, ja garbi zehola, izan zuen. Ez zuen bater izan. Hasieran nola mole, bi egunero lan gogotxarra hola pixka, eta gero zuen izan ez zer? Ez da normala izaten, Batzuk izaten dute gainera, botaka gurea, aurdunaldi guztia hori, eta hori nahiko, hori esatzegin, ez? Oso desatzegina da, bai. Orduan, esaten dugun moduan hor egin behar deu. Eta kasu horietan zer jan, ero zer hori da, gutxi jan, zarri jan, botako denik, hori da. Gutxi eta zarri jan behar deu. Eta normalian, korputzak eskatzen du igual janari zenduak, volumen gutxikuak, nola ez dugu hartzen kantidade asko jatia, izan behar dute janari zenduak, elikagai asko dituztenak, eta baino bai garbiak. Adibidez, lehenengo fase horretan jende askori, emakume askori, haragia jateko eta gogoa izaten dute. Orduan zegin behar da, haragia jan, korputzak eskatzen digu eta jan behar dugu, eta hori garbi egingo dugu, adibidez, barazki batzukin, pixka gixatuta, eta holako, eta ez digu botako holako koipe astunik, ez animali koiperik, eta saltza asko, eta saltza egiten baitugu beti ere barazkikin dola garbia. Eta kasu inbarzaio beti korputzai, eskatzen digun guztia, hori esaten da, ez? Aurdun gaudenian, kapritxoa, ez da gozo kontuk, eta hori korputzak eskatzen digu, ez? Baina, lehenengo fazian eta nik uste tipula. Bizirik, jarriko te alde onda, da zaiz, zuk eskatu nik egingo du negar da. Posik egoteko momentu da, aurdun gaude, zoriontzu izan behar gara, famili berri bat, ez da gini hor, utzi berri egun munduarekin, uma gaixu bai. Orduan esaten nun, fuertia, tipula, Potentia. Bai, ez da hemen uste inoiz pasa. Orduan. Txorien ikusten egizate, gaur egun tristia, aurdun geratu, esango dut, aurdun geratu eta hemen negarrez bilagan. Orduan, hola neko edo gehiago txikitu behar dut. Hola neko, oso ondo. Ni oin, hain naiz, tomatia hemen ja dagoeneko ostu dugu, zurituta dago, eta batzuk hasia eta danak entzen diote. Mexikar batek esan zian, horre hasita guzti, laukitxotan txiki-txiki, laban handia guan baduzu hemen uste zut, lauki txiki-txikitan, eta dena, hasita guzti, ze xamurra geratzen da. Eta nik ingo dana hemen kipula gorri bat egin naiz, eta kipula gorri hau, tipuletan nahi izan ezkero, uretatik pasako dut pixkat. Eta horrekin kenduko dugu indar guzti hau guri oin hemen negarrarazten diguna, eta suabe hau, egin batzu behiu, guakamolean da hori crunch puntu hori, etzaio gustatzen. Hori da, bale. Hori uretatik pasata kendengo dugu. Oso ondo, bale. Segi, farkatu Silvana. Orduan, esaten genuena beste gauza senduak, gutxi eta zarri jan behar dugu, eta hori, eta ez jan koipe asko dituzten, koipe animali koipiak eta gauzakola, gibela eta pixka kargatzen dizkigutenak, gauza garbiak eta jatia.
Eta orduan, olako nazka edo zeuri daukagunean, oso ondo etortzen da, eta hemen ekarri dut erakusteko, adibidez, kuzua umebosiarekin umebosia askotan ikusi dugu, baiet. Zein? Umebosia askotan erakutsi da. Behin baino jaten nahi bilu. Ez dut ekarri, baina bai kuzua. Kuzua. Azkenengo segon zenean gurekin, hemen genituen barazki eta ospinolio bat ingen duen umebosiarekin, oso goxua. Eta hau da kuzua. Hori da. Eta kuzua, ikuste duzu hemen, klariona ematen dolan, hautza antzeko, izatea hautza da, solan desegin egiten da, txurila. Bai, hautza da, bai. Eta hori, zetako izaten da? Landare baten sustraia da, eta oso ona digestioaren zada. Oso ona. Orduan, eta ez bakarrik orduan gaudenian, baina, daudenian bilotzeko larritasun horiek, sabeleko larritasuna, bilotzerria, sabeleko minak, eta baita ere, beherakoak ditugunean, eta goza guzti horientzat, kuzua oso ona da, oso alkalinoa da, eta orduan hartu dezakegu. Eta nola erabiltzen da hori, kuzua? Bai, kuzua. Beti egin behar dugu likido batetan desegin. Hotza izan behar da likidoa? Bai. Orduan, egingo genuke, goizian egin dezakegu te bat, eta te kasu honetan, nola teinari gabekoa komeni zaigun, orduan gaudelako, badakizute kafia, tiak eta gauza estitantiak eta ez da komeni. Eta orduan, te egingo genuke teinari gabekoa, nik ikarri duk hemen bantxa tia edo bestia kukitxa da baita erabili daikena, edo roibos edo lakoa, baina, pixka eta dia, te bantxa eta kukitxa, dia hartzidura luzeko tiak, teinarik ez dute, eta minerala dituzte doien artean kaltzioa. Beira, kaltzioa interesantea. Bai, hori da. A ber, esan behar dut, ne askotan esan dut, nik hartzen dut kukitxa edo bantxa, porque esan diate esneak adina kaltzio daukala. Ez. Esnea adina kaltziorik ez dauka, te kukitxak eta bantxa. Baina bai egizan, beste te normal bate, baina kaltzio gehiago dauka, eta hori. Egingo genuke lehengo tia, eta osten utzi. Eta hotza dagoenean, kuzua deseingo genuke likido horretan, porque likidoa hotza egon behar du. Berriro berotzen dugu, tia ja kuzua ikusiko deu, tia geldituko zegoela dana txuri-txuria, berotuko deu, eta kaso baten zutan okiko deu, pixkatxo bat desegin, desegin ez, pixka loditu arte. Txuritasun hori pixka kendu egiten zaio, pixka transparentoa gelitzen da. Eta loditu egiten da? Eta loditu egiten da. Orduan, neurria zein da, edalontzi bakoitzatikan, katillo batatikan, otako genuke kutsarada bat. Kutsarada bat, baina ez tontorra, Txikila o handia? Handia, baina tontorra izan gabe, justukoa. Desein deu, berotu deu, potoldu da, eta gero ja itzaltze deuzua, usten deu pixkat epeltzen, eta epela dagoen noen gero umeboxia gehituko genioke. Umeboxia aurkitu dezakegu, aran moduan edo bestela purea eginda, desein da, olako krema bat desela, ezta? Ni krema gehiago gustatzen zait, hobeto deseiten delako kuzuan eta edozein likidotan. Eta hori hartuko genuke goizean baraurik. Hori importantea, garrantzitsua. Eta, egia esan, estomagoa sentatzen asko laguntzen du. Tiaren saboria eta gustatzen zaiona, egin leikena da barazkizalda bat hartu, barazkizalda hotzetan berdina egin. Kuzua bota, desegin, berotu eta pototzen denean gero umeboxia gehitu. Eta, hori barazkizaldaren sabore hartuko du. Porque esan behar da, kuzuak ez dakala saborerik apenas. Oso neutroa da, ez daka saborerik. Eta umeboxiak bixi puntu ematen dio. Orduan barazkizalda batekin edo tiarekin ondo. Hori goizetan behin hartuta egunean ikua? Segun zemateko lerritasuna daukan pertsona horrek. Batzuk dute izaten goizian eta baitere gabian berriro, eta orduan gabian berriro hartu leike. Batzuk oso gaizki pasatzen dute. Oso gaizki. Eta horrek, hain posi zaude, orduan gelditu nahi, zen gari polita, eta zaude lerre eginda. Eta gogotxarrekin, da jate gogorik ez. Eta beste ume balin badukazu. Arek bereak usten. Eskatzen du, eta orduan egun bizi normala egin behar dezu, eta orduan, hori. Eta beste gauza bat oso ona dena, botaka guria daitugunean, eta hori da jengibrea. Segundu bat, Silvana, saldu behar zein du da. Kipula ja dagoeneko erregozita daukat pixkat, eta ziazerbak, bertan botako ditut, oina hasieran ikusiko zu ematen du estirela sartuko,
baina beruakin, hau, segituan geratzen da ezertan, lurrunduko dira, beraien ura eta hasiko da botatzen, eta gero geratuko die gutxi apur batzuk hemen bakarrik. Hasieran, hau bakarrik sartuko ditut. Eta beste aldetik indu dana da, kipula ikusi duzue, pasatu dut, uretatik pixkat garbitu, gero oin ondo lehortu, eta erabiliko dugu behar duguna, Silvana utziko diot, bera kipula bere gustua botatzeko. Osoa bota, osua hor daukazu, garbituta, eta listo. Eta gero bota behar diozu horri liman suku bat, lima baten sukua. Osua, bale. Eta hori ere nire gustora. Eta hori zure gustura. Eta ni jungo naiz martorria jungo naiz bitartean txikitzen. Hori da. Vale? Martorriari gustatzen zaiona, porque martorriak zilantroa, Sabore potentea dauka. Persiak imein alda, Hori da, hori zan barrizu. Ez zaio nahi gustatzen persia. Guk hemen, zuek ezautzen duzuen, Kanarietako plater tipiko bat, patatak mojo berdearekin, normalean martorriarekin iten dira. Baina persiakin oso goxua atatzen da mojo berdea baita. Hemen ohitura gaude, gehiago ohitura gaude persiana, martorriana zilantroa, eta gehiago zilantroak daka sabore berezila. Horrela ikusita behita, Bai, berezila daka. Ezautzen baserriko asaetenak eta ezautuko zuen, hau, persia da, hau, martorria. Eta oso antzekoa dira, baina zaporean ez daukate zerekusirik. Ez, orduan gustatu inbertzaizu, Bai. Gustatu inbertzaizu. Eta orduan bidaiatzen baduzu hortik Hego Ameriketara, ero lan herrialde Arabiarretara eta jute mazera. Derrio jan behar dezu. Asko erabiltzen dute, deneri botaten dute. Eta badaude plater batzu esate duzula, gehiagizkoa da. Asko erabiltzen dute, Asko. Hombre, ni pixkat beti hemen izate dugu, animatu, jendeak gauza berriak eta probatzera, berazkoetan gero, baina sorpresa ematen duzu, goxua da. Baina batzu badaude, alako sabore desberdina jatera kostatzen zaiena. Nik ematen duen sukaldaritza ikastan hori gertatzen. Azkenean, hoeta lau lagun dira, eta hoxe, erdiei bai, eta besteak esate dute, ondo, baina etxean presiak iningo dunik. Hori, bai. Eta aukera hori badagoenez, hori da. Izue, baliatu. Nik uste tola, nik ez nioke tipula gehiago botako, Oso, no? Bale. Bale. Fenomeno. Bueno. Eta liman sukua, eta aguakate oliva, eta listo. Bale. Nondik jungara? Ja, ez, eginen jengibrarekin. Jengibre, hori da, jengibre aipatu behar zen. Bueno, eta orduan jengibrea nola erabilizakegu, mentxe jengibre askotan erakutsi de, baina behin berriro ere, bera, jengibretxoa. Honedaka usain, sabore, pixka, limoi, toke, ne asko gustatzen zaite. Pikante puntu bat, pikantia da. Pikante freskoa da. Bai. Eta orduan, egin lezakegu, bakarrik infusio bat, jarri egosten, neurria izango litzateke litro bat jengibre, honen, olako zati bat? Ur litro bateatik olako pixketa bat nahikoa? Nahikoa. Eta hori zer, infusionatzen jarri bertan edo irekinin behar dugu bertan? Irekinin behar dugu. Infusioa guk egiten dugunean infusio bat, landarea, ostoak, lorea direnean infusioa nahikoa da. Baina ja sartzen baitugu parte gogorrak, adibidez jengibrea edo erregaliza, eta olako ja gogorra direnak, pixka komeni da, pixka tegoztea, eta gero ustea pixka beratu. Bale, orduan egingo nuke, pixka tegozi, 3-4 minutu, eta gero utziko dugu hor pixka geldi. Eta hori, beste infusia bezala, goizean ero lan hartu, eta... Infusioa, bazkaldu ondoren, afaldu ondoren, nahi dugunean. Hori digestiorako osona. Hori da, bai. Haizeak balima ditugu, digestioan, haizeak eta balima ditugu, orduan bai kuminua, anixa, holakoa sartu lehizke baita ere. Laguntzen dute asko... Bueno, orduan, hori jengibria beste erabat, infusioa izan gabe, janaritan bota. Hemen adibidez egingo nuke, edo pare bat, satitxo bota, eta hor egin eta gero ez jan, edo birrinduta. Eta birrinduta botatzen balimo orduan bai. Kaso horietan beti esan du, beti asala kendu behar zaio. Asala. Hori garrantzitsua da, asala ondo kendu behar zaio. Hori kaso horietan, bezala infusio egiteko ez bai du jango. Ez du jango. Hori da. Bueno. Orduan hori, botakaguriak, azido folikoa esan deu, eta lehengo hilebetan ze gehiago gertatzen da, normalian luguria handia dago. Nekea eta hola, luguria eta... Luguria. Orduan ez da mito bat, hori benetan gertatu jende. Nik daukat bere oroitzapena dut
egingo nukela lo edo zintokiten dozein ordutan. Bai, Eta jende hori asko komentatu eta dana berdina esaten. Baina hori aurreneko hilabetetan izaten da hola. Bai, bateo lehenengo jobetan, gero hori pasatu egiten da. Lehenengo jobetetan da izugarria. Edo zein tokitan dozein ordutan lo egiteko. Eta hori baduka holan zergaiti erozen? Esan deun moduan, korputza prestatzen ari da bizi berri bat sortzeko. Orduan baldintza, hori da, baldintza sortzen ari da. Garbik eta pixkat, nahi ez hartu gauza, bolleriak eta holako gauza astunak eta hori, eta gero deskantzua behar da. Eta gero jo pasatu egiten. Bueno, bakizue, lo. Siesta bota eta hori bai, bikoteak hori bai itzen zuen, lo bai. Baina nik uste dut aurdun da banean, ez da banean aurdun da gustatzen zailo lo ikia orokorrian, nik uste dut. Ez da entzuten egongo ez da. Ez, baina esango diote, lasai. Denetaz enteratzen da, gero, baizu hemen, Euskal Herria oso txikila da, eta beti txorien ikusten duen jende asko. Bai. Eta gero kalean harrapatzen dute, eta maialen hori moen bakiz esan duen zutaz da. Lota lo itxezulat ez da izer da. Gero afaltzeko orduan esan da, esan duzu gaur. Honi, ez da git. Ez da git. Edo zer, pastakerin bat. Bai. Dizela. Bai. Bueno, eta gero lehenengo hiruhilebetean bukatzeko, esan behar da, pixu aldetikan. Badakigu haurdunaldian gutxura bera, gutxura bera, 9 eta 12 kilo tartian hartu behar direla. Bai. Baita ere, pertsona arabera. Hori arabera izango, ez da holan gutxiko arabera, batzuk ongo dira, gehiago hartze dutena, bestatzuk gutxio, baina... Baina hor saiatu bera, batzuk igual 20 kilo eta 5 kilo hartze dituzte. Eta hori gero moitzeko bakarrikan eta deskantzua egiteko eta izugarria da. Eta gero bestalde, gero ere, haurdunaldi bukatuta gero, gehiagizko pisuarekin galditzen bali mazara. Hor korputza kalkulatzen du, gutxi bera 4 kilo gehiagokin galditzen zara, gero titia emateko eta hor erreserbak egon daitezen. Porque titia ematea eta kaston bia dalako, eta kalako baino, 4 kilo edo gelditzen dira korputzian, soberan. Hori geratu beharko litzateke. Behin umia jaieta gero, 4 bat? Bai, titia emateko erreserba moduan, bale? Eta lehenengo hiruhilebetetan, normala izango litzateke, pixua hartu ez, mantendu edo galdu. Lehenengo hiruhilebetetan normalen eta pixurik hartzen. Eta ja pixu hartzen hasi bali magara, Baina azkenekotan hartzen da gehiago, ez? Ja bukaera aldea, o... hor erdi 4-5 garringo hilabetean ere desente hartzen da, hor egoten dalako saltotxo bat. Hor lehenengo hiruhilebetetan, edo galdu egiten da normalian, kilo bat edo bi, hori gutxi jaten duzulako. Azkenian zaude, nazka, bota gure horrekin, ez dakizu zer jan, eze asmatu. Orduan, eta mantendu edo bota. Eta gero, medikoak kendu izkizuteko zapilak entzeko, ze gaur egun, nire ez da, gaur orduan egotea gaixori da, egotea dan, ze hor nik ikastaroan gertatu izan zaik, gaipatu izan du behin baino gehiagotan, aurdun dagoen jendea izatea, eta nik menu bat ero prestatu, eta hori ezin du jan, hori ez da izar da, sos, gauza pila bat. Gatza ez dio bota diogu zerbait? Ez, nik ez diot bota. Zer ez, ez? Vale. Naztu eta probatuko duzen moduz dauen. Eta martorri pixka gehiago behar duen, zu basa martorri sarrea o... Nik ondo gustora jatu duen, uste nahiko bota diozula, Nik uste baiet. Ze falta zaio? Gatza. Bai, oso da. Oso da, hau. Silvana. Zer bazkaldu zu gaur. Eta, behito, piperminek. Ez dio bota, pipermin punta berdo. Bai. Guk oin hori oskailuan sartuko du, eta egin behar duguna da, hauek, dagoeneko salteatu eta euskau pixka gehiago utziko ditut. Osa, hori bota diozu, egia zu laburpen txiki bat. Bota dio, lehen aurrena kipula jarri dute erregozten. Bai. Gero zer bat. Bai. Eta gero baratxuria tal bat. Vale. Eta gatz pixkat. Vale. Eta gero hori ingo duguna da, utzi ostutzen, gero lantzeko, arrautza botako jo, eta arrautzak azkenean ingo duguna, gero bolak egiteko garaian, bildu ingo dena. Hori da. Eta eserrez, galorratzetik pasatu, frigitu, eta lagungarri izango da hoxe, guakamolean, inalko dituna da, hartu hauek, horrela busti, normalen guakamoleakin iten dira natxoek eta izaten da, oikoena. Beira... Hau da, azkenean da kroketa hartu eta hor busti, eta jateko. Beira. Pikoteora, kolako zerbait, Ze idea ona, bai? Eta gustatu aldala ez, hasiera, eta pixka kompletu dala ez.
Zuk emandako idei ero osagaietatik, esan nun, gutxi gora, hauek sartuko ditut. Bai. Eta ez zen moduz dauen. Bai, azken finean, gure zia zerbak, espinakak, norbaitek igual. Hobeto lortu Holan burnia daukatenak zer gehiago barazki oso, beti ez da zia zerbak, gilistak, zer gehiago, janari gehiago. Barazki berdiak direnak, Bai. berde berdiak, horiek burnia asko dute. Bai. Eta gero frutu lehorra, pipak, hori gero erakutsiko du, porque hiru hilabeteko azkeneko fasia mineralak eta importantia dira. Aha. Orduan, pixkat, hori ikusiko dugu. Bale, esan dakoa, utzi guzu hau boskaioan sartuko du, listo izan arte gure zia zerba bola hauek, eta imar duguna hauek atako ditugu katillu batera, eta utziko pixkat epeltzen. Eta pein hotza daudenean, arrautza botako diogu, zegoen beruan botatzen badiogu arrautzen gozan egin ingozan bertan, eta hori iztugu nahi. Eta pein hotza epelduta daukagunean, ostu, arrautza bota, kalderrotzetik pasa, frijitu eta gero nik, Arxa. Hau, ostu zaigu dagoeneko, epelduta, nahikoa da epelduta egotearekin. Eta oin esan dakoa, ingo duena da, arrautza bat, tortillarako izango esan moduan, apurtuko dugu. Eta bola batzuk hau izango zen, azkenean haragi bolak egite ditugunean baizala, kroketa baino gehiago izango zean, hauek bolak, honek albondira egitean oroean antzekoa. Bai. Horako da antzeko zerbait. Bai. Ezke gaina zia zerba oso goxua diren, edozein modutara. Edozein modutara, arroza pixkatekin, edo labolatxoak egin da saltatuta. Eta gordinik ere ensaladan, holan xamurra direnean, oso goxua dira. Hori zer da martorriarren? Ez zau persia. Persia, bale. Neiko martorria dauko bila. Gilo berralde zoa. Galdetzen nahi bakarrikan, asko botazio zada. Hau perresila, hau gurea, etxekoa, bertakoa, betikoa, perresila. Hor badao gizon bat bizarduna, beste sukaldari bat, egunero biltzen dula. Zagun nahi da. Atorra, simpatiko. Bale. Honi. Gaina, botako joan da, bertan, mira, loditzeko pixka. Loditzeko, hori. Bai. Eta hori, esatezuna galorratza, dauka bai B-multzoko vitaminak, ditu burniare asko dauka, azido folikoare bai, da osagarri oso ona haurdunaldirako. Nola erabili alda gehiago galortza? Guk errezeta ondan ere baina ensaladan gainetik eta botaldi. Ensaladan gainetikan, edo goizean guk adibidez hartzen balmedo konpatatxo bat, konpotadari botatzen diogu hori galorratza, gero erakutsiko du baitere garagarregamia, polena bestera batera eroriko genuke, baina dia osagarri guzti hauek azkenian elikagai asko behar direlako oso ondo etortzen dira. Hori, polena aipatu duzula, eta, ni enteratu nintzen, nik enekin beti polena kanpuan gorde izan dut, polena komeni dela oskaioan gordetzea. Zuk entzun duzu hori? A ber, polena... Ontzian saltzen dutena, behin irakita gero, niri gomendatu zian lenguan batek, polena oskaioan sartzeko. Bai, oskaioan hobe, eta bati bat gaina ere, egon behar du argitasunetik kanpo. Ilunetan, leku eta freskua eta... Eta bai, azkenian argitasunarekin eta galtzen juten delako. Gero hemengo produktoreak polena ateratzen dute, eta hemengo gehienak ateratzen dute polen freskua. Eta izostu egiten dute. Eta oso ondo konserbatzen da. Izostuta. Bai, ni lehen gurtian okinun aukera polena hemengo polen freskoa erabiltzea, egoitzarena, egoitz. Eta da sabore aldetikan, ez da kasar ikusi ja pixka lehortuta bestera guk hartzen duguna lehorra da. Nik nola egiten duna zukuakin hasten dut eta usten dut hor pixka beratzen. Hori da, egingo nuke bezperan urarekin beratzen utzi, edo pare bat orduz beratzen utzi, eta gero esti kollaratxo bat, edo polena bera bakarrik ja hartu. Eta hau freskua, hemengo produktore gehienak freskua egiten dute, izostu egiten dute, oso ondo mantentzen du izostuta, oso ondo mantentzen da, eta jateko goxua. Listo, probatu. Eta hori aukera ikerosteko salgai nun baita nolan badao? Bai, hori konbeniko litzateke, erlezain elkartera edo kasu egin, eta haiek ematen dizute produktorea normalean zuzenean beraiek saltzen dute. Oso ondo. Erki, hauek frigitzen hasiko gara. Oso ondo. Ondo, temperatura ibengo diot. Vale, oso ondo. Eta hau da aukera, azkenean,
normalean hau ogi birrindutik ingo genuke, baina balio du baita, galorratzera biltzea. Bai. Eta gero esan zia zerbana, aparte de kaltzio eta burni asko duena, baita ere, komunera joteko. Claro, haurdunaldian azeran baita gertatzen da, baina bati bat gero ja aurrerago tripa hunditzen denian, eta karo, estiak eta asko iztutzen ditu, eta komunera joteko zailtasunak ateratzen dira. Bai. Zuntza, hemen pila? Pila bat. Eta nizet, barazkietan, ederrena komunera joten lagutzen duena duzte ziazer bat direla. Odun, gabero, edo bolatxuak, edo ziazer bat pure bat, edo tortillaki nola revueltotxo bat pixka behintzat, edo ensalada bat jarri, eta egunero hori jarri, eta gero erakutiko dituguna lino hasiak, omega 3-atik baitere, eta lino hasiak ere komunera joteko, horrekin normalian nahiko ondo ibiliko zinentek ere. Eta aparte hori zuntza dauka, eta gero mineral pilo bat ondo tortza izkigunak. Eta behin dugun moduan, zerbakin berdinea izan. Errezeta berdina zerbakin nien dugu, ez? Eta zerbak ondo daude, ez? Osto berdea... Bai, azido foliko hori, baino zuntza aldetikan... Mutxixo. Zia zerbak gehiago. Bai, azelgak baino, espinakak eta gehiago. Ba, egokiago. Beste aukera bat, hori da, batzu igual, bada jendeak ez zaiela espinaka gustatzen, zia zerbak, orduan, azelekin berdin egin, eta listo. Eta letxugarekin ere bai, hori ez daukago ohitura, iku beti letxuga, beti jan izan dugu normalen etxean, ensaladan eta gordinik. Baina guk, nik etxean behin baino horretan pureak inditu letxugarekin, eta egosita berabili alda, Bai. Animatu, azkenean probatzea, hor daukagun gaina barazki bat, etxekoa, bertakoa, eta osto berdea, ez? Ensala salea banez. Eta hortan ez dizute egiten kasu, nahi du izan gauetan teorian esaten dutena beti ensaladak digestio egiteko zailagoa direla, eta nahiko letxuak ez, nahiko digestio astuna dauka. Baina zu inder digestio nahiko balima daukazu. Bai, nik ez dut, alazik digestio. Nik ere, neguan gehiago kostatzen zait. Gabian ensalada jatea, puskat hotzaren gatik, eta orduan nahi esaten dut miso sopa bat, edo barazki egoziak. Baina udaraldea, nik ensalada gabeta jaten dut, eta digestio bat arazorik ez dakat. Baina egia esan, piskat, digestio arazo ditunak eta aurreko programan aipatzak nuen gastritiza dagoenean, gauza gordina jateako kostatu dezaie, bati bat gabian eta bati bat ensalada. Orduan, horren ordez, beste barazki egoziak, edo salteatuak, edo bestela egin genuen bezala eskaldatuak, eskaldatukin ez dago arazorik, baina digestio ondo bali badu ensalada gabian ere jalik. Bale. Goize poli, Eingo dana, zikindu pixkata. Eta guakamolera zegoixua da, bai. Bai, ni asko gustatzen. Ni guakatia... Guakatia nik aldala egunero jango nuke, baina, egia da, koipea baduka, baina ona. Ona, koipe ona da. Euneko 30 koipea da, baina koipe ona da. Hori gaina oso desberdina da. Batzu dute gaina, koipe guztia txarra direla eta zaizu gustatu. Ez da gustatu. Ni hemen... Eta hau, improvisazioa danez, garbitu egiten da, eta berriro egiten dut. Ez da problemarik, Bai. Baina, guakatian, koipia ona da. Ona da, hori da. Orduan, dakoago beti idea, koipe guztia txarra dira, eta ez, alde handia dago, ze koipe mota jaten ari garen. Olibaren koipia, frutule horrena, aguakatearena, oie koipe hona dira, arrainarenak. Arrainara beti ere itxasokoa balima da. Oin eleanteo, Fino. Oita. Netzate. Fino. Horra egiten da, gero, nik ikuste dituzu batzutan liburuetan da nola egoten dien batzuk kuadroak ematen dute. Kuadroak ematen dute, egia esan artista dira. Artistak. Ez du jakinei zenbat ordu egiten dituzten, horiek ateatzeko. Bai. Hemen daukazue gure aurreneko errezeta, ziazerba bolak guakamolearekin, eta izango zana orduan da, guk jarriko genuke, mailaren erdian guakamolea hartu horrela, busti, eta horrera, ez da? Eta jan. A ber. Hor zuzua. Derrior, berdu goizua. Derrior. Zeuna. Aurdune egon gabe, errezeta hau etxian, egin ze. Benetan. Gainera, bera. Etortzea gonbidatuak. Eta zu nahizu, zerbait ona jarri, osasuntzua, harina, honekin, hola presentatuta edo zen gonbidatui erakutzizu, eta gainera, seguru arrakasta daukazula, Eta gainera, kontua horrea, goxua dago, baina osasungarria. Pixka bilatzen den duela. Baina ez bakarrik aurdu zaretena.
urte guztien zehar. Primerakoa, Zoragarri.